Oilo Bustia, egilea Emil Jadur, Tartalo argitaletxea. Gaur goizean, Eduardo igerilekura joan da aitarekin. Primeran pasatuko dugu, arrisku gauzia egingo dugu. Ziur zaude? Bai, bai! Begira, burua behira, eskuak aurrera, sangoak tolestu eta... Iup! Plasta! Oso ondo. Zure txanda da, aita. Bat, bi, hiru eta... Iup! Aurrena jauzi, arrun bat egingo dut. Ez, ez eta ez. Ahate guztiak egiten dute arrisku jauzia. Eta zerita egiten badut jauzi? Ez da pentsatu ere, arrisku jauzia egiteko zutik egon behar duzu. Eta iup! Baina ezin dut, norbait dago hor behean. Ez zara ba beldur izango aitatxo. Baita zera ere. Ea ba, egin jauzi. Burua behera, eskuak aurrera, zangoak tolestu eta iup! Itxoin, aurrena Andre honi utxiko diot jauzi egiten. Aita, badakizu gauza bat? Bene-benetan diotxut, oilo busti galanta zara zu. Ez horize, nien naiz oilo bustia. Iau! Eta plasta!